Katutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Katutxoa! Katutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Txakurtxoa! Txakurtxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Lehoitxoa! Lehoitxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Elefante txikia! Elefante txikia, sukaldeko maitxoan, kristal apurtzen bada,